Bueno, galdu ondoren, gauzak ez genituen gu bezala, gune genuen bezala ezin atera, azkenean guk garaipenen bila juten gara beti, eta ezin izan genuen hori lortu, eta beraz, orain urrengo partiduan, berriro, garaipen horren bila irtengo gara, indar eta almen guztiarekin, ia hori lortzen dugun. Bueno, azkenean urteak ezberdina dira, denboraldiak ezberdina dira, urten horrelako denboraldi bat bizi bar dugu, beste objektibo batzuekin, orain egunero objektibo berriak sortzen dira, eta orain horrengokoak dauzkagu, eta horretan egon bargera tinko eta sendo indarra egiten aurrera egiteko. Partiduak irabaztea zaila da, ez? Edornoren aurka zaila da, guztiok irabazi nahi dugu, guztiok etxean tinko goten gara partiduak irabazten, eta azkenean, almen handia egin behar da partiduak irabazteko. Egia da, egin ditugun partidu asko, resultatu ezberdin bat ere eduki izan genekiela, baina ezin izan da horrela. Eta hori pasein da, azkenean. Orain hurrengo partiduan egin behar dugu indar guztia, horretan garaipenan bila irten, eta horrela partiduz partidu aurrera egin behar dugu, ez daukagu besterik, hori da egin behar duguna orain, eta horretan pentsatu bakarrik. Azkenean hurrengo partiduak emango digu ahalmena aurrera egiteko, eta ez pasa direna.